Fortunato gerran egizan, ez dakit, preso amintxe Santoñi, ingurun amen Santander, ingurun arrapa babien da, bada jose no, osan, karsela ematen zertute, preso. Eta, bueno, nola nahi ekite, nola nizi zan, guardamonte zan. Eskatu zan berentzako be, haber, guardamontez segitzeko posibilidade ziren. Eta egin zan eskrito da, baina eutzi. Baina bera behin zen zuan, egon zuan, ez dago eta mazazpizien egon zuan denbora gutxi. Lehen hau, gerra aurretik, bai, haikin egin egon zuan, baina denbora gitxi. Ez dut gozala, guardamontez nago. Eta hau, nun hartuaren preso badakik? Ez dakit, Santoñan o Santanderren o hortik egin duen. Eta gero hau, trabajadoretan egon zuan, ez da? Bai. Aljuzen, 73. batalloia, ez da? Honek orduan ezaban lortu gero, berriro Abadiñoko udalak langile moduen hartzeko. Ez abinatu. Eskaera inaban. Bai, eskaera inaban, ez abinatu. Eta nun inaban, bierra? Kanteran, atxarteko kanteran ibilizan, bierri. Eta gero, 80an bere alargunak, ze hau inde dagoen, eskatu aban... Susidizio bat eskatu aben, baina ez dakit... Nori eskatu zuen susidizio? Nori ez dakit, ziur ez dakit. Ez dakit, ziur zer. Eskatu aben, baina ez dakit, horrein barri ez dakit. Bai gerrako preso zalako, baikere, ezabilako... Guardamontes. Berriro hartu, ez da?